Japonia misiotan dela, antzerki zuzendari batekin pilota apustua egiten duen jesuita, Donostiako Alde Zaharrean, pintxotastin tour batean dabilen bitartean Molotov koktelak egan ikusten dituen kataluniarra, 36ko gerra ostean, ezkon bidaia Santoñan preso duten senidea bisitatzeko baliatzen duen bikotea, askotarikoak dira Rafa Egiguren idazleak Txipiroiak bere saltzan liburuko protagonistak eta gaiak. Ustekabeko tokietan aurkituko du umorea irakurleak 13 ipuinotan. Liburuek, klandestinitateak, antzerkiak, zahartzaroak zeharkatzen dute idazlearen aurreneko ipuin bilduma, eta bere lanetan ohikoa den ekialdeko kulturak. Aurkibidean zumaliteke laburrean bada ere nolako usaina duten, baina bitara bihurtzen dira oroar. Atal bakoitzak izena behar balu, bati liburua paperezkoak dira emango nioke. Eta besteari isilpeko plantak. Egia esan novela bat ere izan zitekeen, eta hainbat buelta eman izkion horri, baina gero nik uste dut segurazko denbora kontuen gatik, eta garai hartan guantikan lanian ari nintzen, eta beta esan nuen menderagarriagoak iruditu zitzaizkien ipuinak, ez? Nahiz eta intensuagoak izan, igual denbora tarte trinko batzuetan aurrera ateratzeko mokuak, ez? Eta hola, baina bai egia da denak ere badutela nire baitan behintzat alako batasun bat. Irakurri nuenean Odin Ziaterreko zuzendariaren lana, Las Islas Flotantes, hau, gauza interesgarria, batez ere Japoniako teatroari buruz eta esatu ditu gauzak asko interesatzen zitzaizkidan. Eta, ni banator militantzia politiko batetik, batez ere frankismoren garaian eta hori. Eta orduan ikusten nuen, bazegoela teatroaren bidetik irakurtzeko modu bat klandestinitatea. Da gehiago irakurle eta idazleak beren liburuekin dazkaten harremanak, ez?